Gabon txirritilak, gabon bertsozaliak, gabon euskaldun jendia, eta gabon zueiren. Hau, hitzetik hortzerako, despedida da. 32garrenean nahi danez. 31 programa egin ditugu irailetik honea. 11 alako. Bai, baina, gehiago ez dizkiungo, Hau da, demoraldiontako azkenekoa. Azkenegorako ona etorria, jatetxe berri honetara. The Morgan Company jatetxera, hemen saio erakargarri bat zegoela baliatuz, gure despedida festagiroan egiteko. Uxe. Bai, lasterra hasiko da saioa, hemen dabiz kanbareruek bier eta bier dana preparetan, gaurko protagonistak be hemendik atzetik dabiz, Jon Maia eta Maialen Lujanbio, eta bueno, esan geinke hau bertsoa Parise izango dala, baina bertsoa Pari exotikoa. Bai, bertso sushi barrikotea jarri diote, eta denirik izango mendugu, urdea espiko moztaile bat, sushia, sashimia... Txitxiburdun-txize, edo bueno... Txitxiburdun-txize. Txitxiburdun-txize edo brotxetak ingo deuz beste batek. Eta badago dena zen esan, barrikoteare badago, beraz, giro ona, jana, edana, eta zuentzat bertsoak bapatean. Oraintxe hasiko da festa, baina artean badugu beta oraindik joan den astean iragarri genizuen bertsoaldi horiek erakusteko. Bai, maietzien 8 espektakulo utxe egin bien Lasarten, bertsoak, baina bertsoak bakarrik ez, tangoa, flamenkoa, musikie, pasadan astien ikusi zen duen aperitibo bat, gaur dana zeuentzat. Bueno, azaldu dizuegu menua, bertso sushi barrikotea eta tartean bertso tangoa eta bertso flamenkoa, eta goain guk, zeuzera. Bai, guazen. Dantzari pare honi agurta gore, ez maite mintzea maiz izan arren hobe, bigorputz pega, arazein dotore, ez da postura txarra maite mintzekore. Hankak joaten zaizkio, hankardenik trabez, gabea berotzen du, baina ogirik ez. Esango dut jator, arazein jurbil dauden, zulo eta sator. Maite mindu beharra, daukate derrigor. Zigarro papelike ez da kabitzen.
Muzikoak sortzen du hankartza ezinan, txatxatxak aldaketan alako samina. Baina ikusita zer den tango Argentina, dantza horrek sortuko du potrotako mina. Danzari parea, egun parez pare, Argentinako tango erritmoen jabe. Dagonez gero biak maite minez daude, hauek bi mesi dira gizon eta andre. Belaunta orkatila begira ze pingo, tagu hemen kantatzen bi euskal bikingo. Txalo joe jezue gaur jodute bingo, gugiok ez genuke hobeto egingo. Nola eskual herriko berze mutikoak tirriatu izan nau pilota jokoak. Ahalak ez ordea nik hortarakoak, berze zerbaitetako ni naukan jenkoak. Bertsozaliok amen gauz Donostin de Morgan Company jatetxien hitzetik hortzeran azkenengo programie dau eta zer eskeniko dugun gaur bertso sushi barrikotie. Eta bertso sushi barrikotien gidarize Unai Agirre konteu zer dan bertso sushi barrikotie. Bueno, ikusiko duzu hemen nola bertsolarik eta publikoa ibiliko dan leku batetik bestea jana probatzen eta bertxotan eta pixka alako pupurri bat egina izan dugu, Hoi da bertso sushi barrikotia. Eta zenbat jente espero dozue gaur hemen? 74 edo etorriko dira, mugatu inberri izan da pixka, zer bestela leku hontan ezin da jende gehiago sartu, baina bueno, kopuru hori izan Maialen Lujanbio eta Jon Maia izango dira bertxotan, zer egingo dute? Librean egingo dute? Bai, gehiena librean egingo dute, bazpare gaion bat beste preparatu ekarri, baina bueno, behi utziko jau. Bueno, ni uste bertso goze da hola jendea, beraz hasi beharko dugu lehen, zuk aurkeztu eta guk entzungo dugu, zer? Bai, asera eman beharko jot. Hasiko behar duen? Bueno, horixe, hau da bertso sushi barrikoti ezuentzat zuzenien. Kaixo, Gabon, Morgan jatetxeko bertso sushi barrikote afari ontara etorri zeaten guztioi. Normalian bertso saioak, bertso afaritan izan ohi dia afaldu ondorenian. Bertsolariak eta publikoak kafe hartu, lasaion, kopa bat hartu eta ondorenian izaten dira, baina gaur zerbait berezile izango da. Dauneko jaten hasia zaudete, leku desberdina dauzkatzu eta plater desberdina dauzkatzu edastatzeko, eta bersolariak ere saio tartean sartu araziko ditugu, leku baten bestean berak ikusiko duten nun ibili nahi duten. Aurkezpenik behar ez duten bi bersolari dauzkagu, jalare despistatun bat baleo, esango izuet Jon Maia eta Maialen Lujanbio diala. Oain dala pare bat urte Morgan jatetxean egintzan saio hartan bi hauek izan zian eta nunbait oso guztua gelditu zian Morganeko
Javiak eta berriz ere bilak ekartzeko esan diute eta hementxe dauzkau bersolaiak. Eta besterik gabe bertsotan hasteko eskatu berko jau. Bitartian zuek entzun dezakezue, sagardua, ardua edan dezakezue, plater desberdina dituzue, hemen xuxi egiten, urdaiazpikoa, plantxa, hor daukazue tempura, aragia, denetik dao. Honegin eta honegin bai saioak eta bai janak. Arratsalde on zein ondo gauden, Morgan jatetxe honetan, jende pilo bat elkartu gera, bertso itxaropenetan, janarien itxurak, hormetako pinturak, dena dago bertan, ene maialen ze polita den, bizitza kolorinetan, ene maialen ze polita den, bizitza kolorinetan. Gaur bildu gera ezagun berri, taspaldiko lagun zaharrak, girotzen gaitu usaimenak ta, tripazorri deiadarrak, bai jontzen bat kolore, usai eta sabore, dauzkagu agurtu beharrak, Donostiako mundutarrak ta, munduko donostiarrak. Donostiako mundutarrak ta, munduko donostiarrak. Munduko ala Donostiako, hemen elkartu da tropa, aizea alde aurrera goaz, atzean utzita popa. Batzu dauden moreno, besteak bueno, ardezagun ardo kopa. Uda giroa hasi delako, egin behar dugu topa. Uda giroa hasi delako, egin behar dugu topa. Ekainaren 3 da gaur, eta hemen txemai bueltan, nazioarteko janta edari, milaka koloretan, sashimi eta sushi, ikusi jon ikusi, eta ardoak kopetan, topa gaur hemen gauden ongatik, ta txirritan oretan. Topa gaur hemen gauden ongatik, ta txirritan oretan.
Topa egitea gauza polita, denok dakigu zergatik, beitu xuxiak etortzen dira, gure bizkarren atzetik. Aipatuta txirrita, oso zita polita, izan leikela badakit, begira nora iritsi geran, sagardotegietatik, begira nora iritsi geran, sagardotegietatik. Ordutik ona ikaragarri, aldatu baita mundua, ta aldatu da berso giroa, eta gure ingurua. Lehen kupeletik txotxa, gaur eskutan bitxotxa, lotxa eta apurua. Ta serbileten atzekaldean, instrukzio liburua. Ta serbileten atzekaldean, instrukzio liburua. Bersolaria moldatu dadin, hemen bada komeria, erdia zerbait ezagutzen dut, apenas beste erdia. Maialen disimula, ala da pelikula, nahi zaila den alegia. Gu bio jarri behar genuke, dakinaren aurpegia. Gu bio jarri behar genuke, dakinaren aurpegia. Dakigunaren keinuarekin, gaur jan behar degu bapo, alare zenbait keinua aro, ta ez dul entzun beharko. Gu mundutarrak gera, bidaiatzeko aukera, izan degulako asko. Pentsa Irlandatik propio gatoz, Morganeko saiorako. Pentsa Irlandatik propio gatoz, Morganeko saiorako. Kontinentea edo zein dela, sentitzen gara etxeko, atzerrirako bertso pareja, gera gu dagoeneko. Xuxiari begira, beste maietik tira, naiz eta egon kompleto. Gu entrenatzen hasita gaude, Japonera joateko. Gu entrenatzen hasita gaude, Japonera joateko. Hemendik gure promozioa, eta gure aleginak, guk japonesez ere egitea badegu gure mitinak. Horixe da bersoa, mundutara osoa, gure kantuta hitz finak. Adibidez bat egin ditzake, Xuxia eta Espartinak. Adibidez bat egin ditzake,
xuxia ta espartina. Ta espartina Japonen ere bihurtu daiteke moda. Egia esan gaur begirada bota behar da gerora. Begiratzen jarrita zaude oso polita. Zeta brilloa eta lora. Oso propio ekarri dezu geixa baten alkandora. Oso propio ekarri dezu geixa baten alkandora. Esaten dezu dotoreta, fin-finetorri naizela, aldakizu geixek dutela, formazio bat itzela. Dena besten mesede, kontu kontari ere, oso abilak direla. Ez dakit baina esango nuke, bertsotan ez dakitela. Ez dakit baina esango nuke, bertsotan ez dakitela. Baina bersotan ia ez dago, ez sexuta, ez genero, geixa garaiko koska handia, pasadegu honezkero. Paradoja ederra, ez da bate okerra, garai batean zero. Geixa ez genuke inoiz esango, gerezirik ez balego. Geixa ez genuke inoiz esango, gerezirik ez balego. Beste maitxo bat badegu hemen, naizta geneukan aztuta. Horko horretan ja egin dugu biok nahikoak gastuta. Ara hor gereziak, zuk aipatzen hasiak, zenbaitek zenbait hartuta. Eta trainera japonesake, kolore danak nastuta. Eta trainera japonesake, kolore danak nastuta. Gerexiala tomate izan, alperri da gaurri izena. Gazta goxoa alda maialen, tomate txoa urrena. Pixkana baina itzaltzen doa, lehen neukan itxaropena. Biak kantatzen ari garela, bukatuko alda dena. Hemen jendea bueltaka dabil, tira baso tira. Platerak ere ustutzen ari, hortako daude argi da. Hemen jendea jaten ari da, inorrez guri begira, eta begira daudenak berriz, goseak egongo dira. Zu badakizu ordu hauetan, zein den triparen aizea, hemen mokau bat jatea ere, izan leike odisea.
Liburu batzuk ere badaude, baina baizea, inorri etzaio okurrituko, hartuta irakurtzea. Hainbeste dago jateko eta gaur letzen nola hasi ba. Tripa zorriak dira nagusi, ta haiek jana desira. Gaur irakurtzen inortxo ere, ez da trebituko tira. Alaren Matiz eta Picasso, igual bajatuko dira. Kulturarekin afalordutan, badira zenbait arazo, mokadutxo bat dagon lekuan, kulturari beti paso. Txoko batean elkartu gera, gubiak eta Picasso, baina xuxiak gehiago dira, ta guri berriz nikaso. Egia da bai xelebre antxa, gaur Morganeko eszena. Hemen jendeak xuxiai eta xaximiari eztena. Tenedorerik apenas dagon, erruki oitu eztena. Regimenean daudenentzako, ona da txotxen sistema. Txotxa sistema ez da erresa, utzi behar dugu marka, hemen sarreran laga behar dira, txapela eta abarka. Eta Maialen Lujanbio honek trebezia handia dauka, ikusi izan dut arroza jaten, aleak bana-banaka. Aleak banan-banaka jaten, bela aspertuko gara. Alerik ere ez geratzeak, sortzen dit neri ikara. Guazen jatera ario esan da, gero arte behar bada. Japonesez da sayonarata, euskeraz sayona da.
bersoa maiz da, barreneko duda, nun aztu zaizue, pena eta tristura, edota kamaronen espiritura. Arditzagun kamaron, domingo campaña, Lola Flore ondoren, hartzeko tamaina, denak ozonak dira, onak dira baina, berso flamenkoaren maizu eta gaina, agur eta ore, kamarone gaina. Argatik kantatu dut, gaur lau aizeta, lehendikan sumatu dut, hainbeste poseta. Giroa baretzeko, hau da errezeta. Ke arte lasarte. Bizitza ez ote da, mina eta saeta, eta aldi berean mina, bizitza da eta. Falta zaigu mantilla, edo kapotea, falta dira zezena, eta estokea, bersoa gutxiesteko, eskala lotea, baina osa dezagun duo arlo tean, zu euskal pekaia, nik atxalotea. Andaluzia zerbait badala diote, ni neu Sevillanetan baldarreta torpe, pein eta garrantzitsu ta oinarrizkote, ni neu zezenen kontra nagota atope, manzanilla batekin gustora nengoke.
Dorronsoro jauna, ze iruditu zaio berorri orain arteko saioa? Berorri, saioa junda, ona junda saioa. Nik uste, ikusleake, ondiala ikusleake, Bai, Isilik, saioa hain ona izan da, harritzekoa da, ze txalo gutxi ejudan. edukazioa, Diegori. Edukazioatik. Haua betiakin ezin dekitzen, orduan isilik egomerdik. Ta eskuan nahi beste gauza egin da txalo nola joko epa. Gero, horre batematia ikuziot, jendia etortzean ian, aurreneko gauza izatek berdintzia, eta gau, hemen gauza eharrak zaudek aukeran. Nola janare bai, asmatu ezkeo. Irizte gustatu zai gehiena? Ne gehiena gustatu, ez ekipaz esan, hainbeste gauza jandio, zea, tempurak, holako mateo, ez ekipa. Ba hoxe, The Morgan Company jatetxetik ari garela, bertso sushi barrikotea da hau, baina guk orain arte janduguna begiekin jandugu. Ia antzemate joan, hau zer dan. Emaina tragua. Tomati ezakako nahi. Ni pentsatzen bertso baiak derrepente hasiko direla, pentsatzen dugu, gu zain gaude, Jon Maia eta Maialen Lujanbio berriz kantuan noiz hasiko. Goxua ziok, Ia, ikuste aldu Maialenan. Nunda bitzabe, kosteatzean edo? Hauek janda janai diela nik uste, Bai. Aprobetxatzen, 5 minutu dauzkate jateko eta. Eta bertsotan haua betiakin. Aitzalek, balak izenen tankera, konain gubi jogola jarrita. Zeinuna, Josean. Hori pentsabek, mikro bana hartuta. Ergi atxik. Herri eta inberko zio, hau, Nundia. Ez dikaz egite. Ba, hoxe. Guk, janaria probatu ez dugunok, bertsoin konformatu behar, eta hor, haitu dugunatikan, bastantekoa, ez? Bertsoa bai. Bertso geharra. Bai, polita. Eta harritu egin baldin bazarete, jendeak txalo jo ez duelako, ba, hoxe da. Batean, zea, basua edalontzea, eta bestiak platera, eta nik batean bat ikusi dira, tenedoriarekin platera jotzen, baina... Bai. Eske falindu egin, moztu behar ditei, Ta gero, pentsatzen egon geneko, igual hobe genukela. Hementzi bek hauek. Aizu ez, kantuan hasi erko dugu. Zerta torri izate zuek, jatea torri altzate. Pentsatzeko hau entxaziko dela. Ez, pentsatzen egon hau nire artean, igual ez dute genuken hobeto, afari hasieratik hasi baino, erdiparetik hasi, ja entzuleak, janberrekoak janda daudenean tripa bete eta berotuta beskat. Txalo jotzeko eta, bai. Alkohol txantxokin postuta. Bai. Urrungo urtako aukera izango gek hori, bai. Baina, seguru beste modu bat hartzizkela bertsoak orduan. Eta gaur telebistan etortuko da doktore etorria izan, neko? Gaur telebista etorri eta putana joberdiak, jarta, no? Bueno, zakit, Felix da maian unibiliko jan, baina hauek ja mikro hartu dute, eta... Hasiko, The Morgan Company honetako bertso sushi barrikoteko bigarren bertsoaldia, astear egongo da. Guantxein hau ikusten, zarrez. Pasagera, hemengo alderdira, jakia hemengo eta zuri da. Zure atzekaldekoai begira, Van Goghen belarria xerratzen ari da. Van Goghen belarria xerratzen ari da. Arte eta janari, zapore eta usai, hemen dezu kamara, ez aldezu hartu nahi, baina hemen jendea ez dago solasai, Picassoren zezena noiz aterako zai. Picassoren zezena noiz aterako zai. Atzeko hauek azen lujoa daukaten, zezena ez txerria daukaten nonbaiten. Aukera hori ez da hain sarri izaten, pata negra ez dute hankabeltzek jaten. Pata negra ez dute hankabeltzek jaten. Ze goxoa dagoen ezin da sinistu, baina ez gerasiko hemen jotzen txistu. Maialen hemen bada bastante arrisku,
dena bukatu ez dedin kandela bat piztu. Dena bukatu ez dedin kandela bat piztu. Dena bukatzen bada, ta tita akabo, baldinta ez badago guretzat gehiago. Honek logika dena galduko du, klaro, jende mundutar gehien txoko hontan dago. Jende mundutar gehien txoko hontan dago. Hemen elkartu dira, hainbeste 14, baina ez dira egongo hemen egunda gau. Begira zenbat multzo, bat bita gero 4, 3. mundua ez da izango hau. 3. mundua ez da izango hau. Jatetxe hontan zehar horren beste jende, mundua inguratuz alderikan alde. Munduko hiritarrek xuxia debalde, ta tradizionalenak berriz hemen daude. Ta tradizionalenak berriz hemen daude. Eta Urdaiazpiko jaten zenbat kemen, denak arrapaladan ez txanda ez orden. Maialen zuzaitugu guretzako totem, demostratu ezazu txapelduna zein den. Demostratu ezazu txapelduna zein den. Probatu behar bada, probatzera guazen. Urdaiazpiko hori maite dut hain zuzen. Hori labelta guzti euskal txerria zen. Ez dakit zehazki nor izen ta abizen. Ez dakit zehazki nor izen ta abizen. Gure agintari bat izango da, klaro, guztia asmatzeko, baina enaiz mago. Zuk ere probaudezu, pikaro, pikaro, ez inortxo hurbildu oso txarra dago. Ez inortxo hurbildu oso txarra dago. Guk ezer ez daukagu txerriaren aurka, jateko ona baita eta aupa, aupa. Politiko batena balitza bai mauka, baina ez zait iruditzen mami asko dauka. Baina ez zait iruditzen mami asko dauka. Detaile hortan NC aseri, politiko bat bere, Urdaita aurpegi. Baina ez dala izango iruditzen zaineri, politiko izateko nerbio gehiegi. Politiko izateko nerbio gehiegi. Ta politikariak ez dira argalak, ta gantzak badauzkate eta mundialak. Emakume batena dirudia zalak, ze beltzez pintatuta dauzkazkazalak. Ze beltzez pintatuta dauzkazkazalak. Horren beste detaile
aipatzen jotasu, mokadu ederren bat ere eman diozu, kamara hurbildu zaitez, zatoz, aizu, solidarioak gera, pixka bat jantzazugu, solidarioak gera, pixka bat jantzazu. Kamara geratu da, aluzinatua, hau barruan dauka mokau preziatua. Ze gure saioa da saio biziatua, eta Euskal Txerriak patrozinatua. Eta Euskal Txerriak patrozinatua. Ta guk ezin dugu jan nahi genuken aina. Jendea dena jaten da bilala jaina. Gutxinezuk ordezu zure bizkar zaina. Horrek da dukana da perfila bikaina. Guri martxa honetan etzaigu jarriko. Aldegun bitartean probatutakito. Jendeak jajan ditu pintxo eta piko. Japongo presidente ja ez da Hirohito. Hemen esan behar da dakigun guztia. Fujimorik behartzunango eguzkia. Fujita Kodak ere ez alda bestia. Bai horrekin atera leike argazkia. Guk asko ez dakigu Japongo berririk. Baina ez dugu galtzen gure aurpegirik. Han ez da sagardorik ez Euskal Txerririk. Ez da sardeskarikan ez eta ogirik. Bueno, guazen aruntzaia zer dagoen. Aregi gisako bat ikusten da hemen. Asmatuko aldezu bitxo hori zer den. Oso ederra dago probatu baitet lehen. Jendea mare auta atzera aurrera. Eta zukola hortan galdu behar zera. Ta etxekoak berriz azkarra faltzera. Zu familiarekin nahi aldezu atera. Ez da egin behar gaur horren prensa roxa. Hemen dagon jendea proposan. Batzuk ateratzea hori dute poza. Zer dan ez jakinda ere mokaudenak goza. Inork arrai gordina probatu ote du. Keba gure herrian hori ez da eredu. Kantaurikoa dela jakinda gaudegu. Guk begiradarekin erredezakegu. Batzuk eskuartean daukate tempura. Guk ez tegu probatuta aukalentura. Ba neri etzaitigo gaur temperatura. Tauek txaloak jotzen zoroen modura. Eskerrik asko zuei asko eskertzen da. Amaigabea gaurko txaloen zerrenda. Utzi basoak eta jotxaloak benga. Azken txaloa hemen barrutik irten da.
Bale, horrekin konformatzen gera. Orain zuek lasai segi atzera aurrera. Gaur ere badaukagu azken saio bera. Urrengo urtera arte hitzetik hortzera. Gaur bukatzen omen da bertsoen programa. Ta orain bat ere gabea ze panorama. Hemen gaude gentleman ta urteko dama. Eta entzule denei besarka da bana. Earkiko dira, Bertsozaliek beraiek ere esan dute, Ilia Guriak egin du, azkenengo programako azkenengo aurkezpena. Hauxe, bukaera ba, mentxe bukatzen da. Itzetik hortzera, hau da, Amaia. Bueno, Amaia hau da. Ni ez, nik ez dut jakin. Bueno, guztuak gako zineten, hauek beti hola ibiltzeia, eta zesan berri zuen, abai, bukatu horretikan, itzetik hortzera bukatzen da, baina bertzoi gabe pasa ezin dezun ontzat, guk oporrotakun horretik 3 programa berezi prestatuta utzi ditugu, mundialak, bueno, guk ez hauek. 3 programa, 3 eupilakoak, lehenengo bizek txapelketan nagusi zen bueltakoak, lehenengoa da final erdizetan eta final laurdenatan jasotako onena. Dana ordu betean, Bigarrena finala, ordu betean finala, onena. Eta Hirugarrena, apirilean Bilboko kafe antzokian grabatu zen bertso jazaren laburpen bat, musika eta guzti. Bai, horrele bi hauek badaude. Hoxe, esatia, ostegunetan, eta behirun, 10etan izango jala programa berezi horiek, gure ordute gina, alegia. Bueno, eta onena falta zaigu? Kopa eta burua. Onena, gaurkoa, bueno, errepasoa. Azkenengo programatan ematen ari gara urteko errepasoa, eta gaur, zuen gozamen aurpegiekin osatu dugu errepasoa. Ni uste, bertsozalien nahioko luekelako puntuka despeditzia, baina, bueno, aio esan. Aio eta urrungo urte arte. Eskerrik asko dan hori, eta ez ebez, agur. Ama,